Eskerrik asko. Eskerrik asko denoi, eskerrik asko aukera hau emateagatik, eta nik jardunaldi honetan ere parte hartzeko aukera eman didazuelako, eta gure proiektuaren buruz hitz egiten hitzegin alizateko. Tira, zertan datza Rural Care proiektu hau? Hasteko honi buruz hitz egin nahiko nuke, eta gero, denborari baldin badut bideo labur-labur bajarriko dizuet, 2 minutukoa da, eta ikusiko dugu zer nolako profesionale garatzen duten, eta zer nolako perspektiba duten Rural Care honen gainean. Pantalla partekatuko dut zuekin. Lo veis? Ikusten alduzue? Hola? Sí, Carmen, no vemos, sí. Bai, ikusten da? Vale, de acuerdo. Ikusten da, bai. Vale. Ados. Tira. Rural Care, testu ingurua jarriko du lehenbizi. Europako proiektua da, EASIko deialdi baten bitartez finantzatuta dago. Eta hor, partzuergo batek bultzatzen du, Valladolidko Foru Aldundia, Zerbitzu Sozialen Gerentzia, Valladolidko Unibertsitateak, eta gurekin ere parte hartzen dute Insersoak, Gaztela Leongo Juntako Osasun Sailak, eta Valladolidko Pensionisten Elkarteak. Rural Care, tira, zer da? Epe luzeko zaintzen proiektu bat da. 2018. Urtean hasi ginen hau martxan jartzen lehen aldiz, Abilako probintzian lurralde mugatu batean. Eta gaur egun, 4 probintzietan garatzen ari da, oso leku konkretuetan berriz, probintzien barruan. Eta hau zabaltze prozesu batean dago, poliki-poliki zabaldu gara, eta komunitateko 6 probintzietan ari gara lanean. Rural Care, Europako proiektu bat da, eta baditu bere ezaugarri bereziak. Hor, hainbat erronkaren alde lan egiten du, deialdian agertzen dira, sarbidea, irisgarritasuna, iraunkortasuna, eta horrelako alderdietan lan egiten du, baina beste alde, ebaluazio oso sendo bat dauka. Eta bere helburua da, evidentziak lortzea horrelako zainketa ereduen efikaziari eta efizientziari buruz. Eta beste alde, pertsonen gainean, eta erakundeen eta komunitatearen gainean zer nolako eragina duen jakin alizateko. Zaintza eredu gisa, zer planteatzen du Rural Care-ek? Ba, helburu batzuk, alde batetik, pertsona nagusiei, denak ez dira nagusiak, baina mendekotasuna eta diskapazitateak dituzten, edo gaixotasun kronikoak dituzten pertsonei laguntzea eta behar dutena eskaintzea. Etxean, bizi alizatea, bukaerar arte eta beren egoera edozein izanik ere. Hau da, orain arte planteatzen genuena baino harago goaz. Hau da, ez dugu atzeratu nahi egoitza baten sartzeko une, baizik eta hori saiestu nahi dugu erabat. Eta pertsonaren bizi estiloari eutxi nahi diogu ahalik eta gehienean. Hau da, pertsona dugu erdigunean, eta irtenbide individualak aurkitzen ditugu modu malgu batean, eta pertsonaren erabakitzeko gaitasuna edo almena errespetatzen dugu bere autodeterminazioa eta bere nahiak. ¿Por qué lo hacemos? Bueno, Joseba, en su introducción yo creo que ha dado respuesta. Eta zergatik egiten dugu hori, uste dut Josebak bere aurkezpenean azaldu duela, azken batean pertsonek nahi dugu erabaki, guri dagokigun horretan, gure bizitzari eragiten dion horretan. Eta kasu honetan, laguntza behar badugu, erabaki alizatea zer nolako laguntza nahi dugun. Eta gure egin beharra da, behintzat saiatzea. Badaukagu, gizarte eskubideen Europako pilar horretan, 18. printzipioa, iraupen luzeko zaintzekin lotutakoa. Haren arabera, pertsona orok du iraupen luzeko zaintza jasotzeko kalitate onarekin modu irisgarrian eta etxean edo zerbitzu komunitarioen bitartez. Horiz ikus ditzakegu, batez ere horiz ademarkatuta, 1000 biztanletik beherako udalerriak. Badira, Gaztela eta Leongo udalerrien ia 80% gainera, herri horietan biltzen dira 75%, 75 urtetik gorakoak direnak. Beraz, elkartzen dira 75 urtetik gorako asko, zaurgarriak direnak, laguntza behar dutenak, eta askotan mendetasuna behar dutenak. Gainera, bizi dira ingurune batzuetan,
zeinetan zailtasunak dituzten ere zerbitzuetara iristeko. Oso modu laburrean azaltzen ari naiz, beste hainbat elementu dira gogoan hartu behar direnak, baina uste dut honek azaltzen duela zergatik hartu genuen erabakia alegin hau egiteko. Grafiko honetan ikus daiteke zein izan zen abia puntua eta non gauden gaur egun. Demagun, pertsona batek laguntza behar duela, bai osasunaren arlotik eta bai gizarte langintzaren arlotik. Noski, badago ere hor komunitatea eta zaintza informala. Zer gertatzen da? Normalean, pertsona horrek gizarte zerbitzuetarako bide bat egin behar duela, osasun zerbitzuetarako beste bide bat egin behar duela, bilatu beharko duela nola eta nondik iritsi zerbitzu horietara, aztertu beharko du, zer behar duten, zer eskakizun bete behar dituen, eta hor, itxarote zerrendak, itxarote denborak sartzen dira. Beraz, bide horretan, askotan gertatzen dena da, pertsona horren bizi proiektua hautsi egiten dela, etzaiola laguntzen behar bezala. Eta guk, nahi dugu pertsona ardatz izatea. Eta, esku hartze eredu honetan, pertsonak bide hori egin beharrean zerbitzuek egingo genuke, profesionalek egingo genuke bide hori. Gainera, informazioa partekatu egingo genuke sistemen artean. Orain erabiltzailea da zerbitzu batetik bestera joan behar dena eta kasu honetan gu gara koordinatzen garena, informazioa partekatzen dugunak eta erantzunak sinkronizatzen dituztenak. Azken batean, guk egiten dugu alegin hori, pertsona horrek laguntza hori jaso dezan bide horretan galdu gabe. Eta zertan ari gara? Zertan saiatzen ari gara? Aldaketa batzuk egiten ari gara. Alde batetik eskubideen aitortzan, bestetik talde profesionalen antolaketan, baita ere zerbitzu zorroaren antolaketan, eta baita ere esku hartzaren plan gintzan eragina duten tresnei dagokienez. Eskubideen aitortzari dagokionez, gaur egun, baldintza batzu bete behar dira. Guk nahi duguna da, beharrak ezartzea eskubideen aitortza hori, eta baita ere pertsonaren nahiak. Hori, izango litzateke beharradinako baldintza ereduan sartu alizateko eta laguntza jaso alizateko. Eta, eskubideen aitortzari dagokionez, normalean taldeak antolatzen ditugu aldagaien arabera eta talde bakoitzak zerbitzu zorro bat jasotzen du osongi mugatutakoa. Bai, eragiten dien zerbitzuei dagokienez, bai bateragarritasunei eta intentsitatei dagokienez, eta normalean pertsona izaten da egokitu behar izaten dena zerbitzu zorro horren arabera. Eredu berriarekin ez zaigu interesatzen bilatzea zerrantzakotasun dituen pertsona beste batekin, baizik eta pertsona hori bera, bere ezaugarri bereziekin. Aldaketak egin ditugu ere talde profesionaletan eta badira lurralde oinarria duten talde integratuak. Hau oso garrantzitsua da, kontuan izan dezagun biztanleko puru txikiko landa ere muetan ari garela eramaten aurrera eredu berri hau. Oso sakabanatuta daude udalerri hauek eta horrela lortzen dugu zerbitzuak gertukoa izatea, irisgarriagoa izatea eta horrek errazten du ere koordinazio handiagoa egotea profesionalen artean. Rol profesional berriak sartu ditugu batzuk dagoeneko aipatuak aurreko aurkezpenetan. Badaukagu adibidez, kasu sozialaren koordinatzailea. Haren eginkizun nagusia da proiekturako sarbidea erraztea. Eta bermatzea errespetatu egiten direla pertsonen eskubideak. Eta baita ere, bizi proiektua aintzat hartuko dela zerbitzuak eskaintzen direnean. Osasun kasuaren koordinatzaileak ere gauza bera egingo du, baina osasungintzaren ikuspegitik kasu kudeatzailea oinarrizko irudia da, esango nuke ezin dela figura gabe funtzionatu. Bada hirugarren sektoreko
entitate bat oso ongi onkortuta dagoena lurraldean, lurraldea oso ongi ezagutzen duena, zerbitzuak eskaintzen ditu eta pertsonak ezagutzen ditu. Esku hartzerako tresnak prestatzen ditu, bermatzen du pertsona horrek hitzartutako laguntza guztiak jasotzen dituela, eta ematen direla modu koordinatu batean, sinkronizatu batean. Erreferentzia sozialeko profesionalarekin du erabiltzaileak harremanik ez duena. Laguntzaile pertsonal bat da, baldin eta badago pertsona horrentzat, eta ez badago kasu kudeatzaileak beteko luke eginkizun hori. Osasungintzako erreferentziazko profesionala bere mediku eta erizainan lirateke, eta garrantzitsua da ere azkeneko rol hau lurralde dinamizatzailea. Gure helburua ez delako bakarrik seguru eta modu osasungarri batean bere etxean dagoena. Baizik eta nahi duguna dela ere bizi modu bati luzapen bat ematea, bizitzari zentzua ematen dion hori bermatu alizatea azken batean. Eta zer da hori? Ba, edukitzea harreman sozialak, jardueretan parte hartu alizatea, horrek guztiak ematen dio zentzua nire bizitzari. Eta lurralde dinamizatzaileak zeregin hori du, ingurune oso txiki horietan bilatzea eta bultzatzea alternatibak egotea, pertsonek parte hartzeko eta gizarte truketarako aukerak izatea. Eta taldeak mistoak dira eta zaintza profesionalak informala den horren subsidiarioki funtzionatzen du. Ez du helburutzat senide horiek ordezkatzea, baizik eta osatzea. Noski, hala nahi badute bai erabiltzaileek eta bai senideek. Zerbitzuen zorroaren antolaketari dagokionez, honela diseinatu dugu eta kontuan hartzen dugu jomuga bikoitz hori, pertsona bere etxean egon alizatea, eta gainera hori egitea bera nahi duen bizimodu batekin. Beraz, zentzu horretan, zerbitzu zorroa proaktiboa da, eta horrela funtzionatzen du erabiltzailea proiektura gerturatzen denetik. Jaseko gizarte langileak, kasu koordinatzaileak, ezagutzen du bere ingurua, eta zauz edo mendekotasun datu basoaren erabilerari esker, pertsonei buruzko informazio asko dugu, beraz, ez dugu zertan egon zain gure bulegoan, pertsona gure gana iritsi arte, gu joan gaitezke pertsonen etxetara. Eta hau horrela egiten da, gizarte langilea joaten dira, pertsonen etxetara, azaltzen diete, proiektuak zertan datzan, eta galdetzen diete, aparte hartu nahi duten ala ez, baina honetaz gain, gainera, proaktibitate hau, prozesu osoan zehar mantentzen da. Kontuan izan beharko ditugulako aldaketak gerta daitezkeela pertsonen egoeran batzuetan aurreikusgarriak dira, baina beste askotan ez, noski. Eta hori eginez, aurreikus dezakegunean aldaketan emat beharko duela laguntzetan pertsona horrek, jarrera proaktibo horri esker, aurre hartu ahal izango diogu. Ez diogu adibidez jarriar OE artikulatu bat beharra izan baino lehen, baina bai eduki beharko genuke dena prest, behar duen unean eduki dezan. Ez ditzan bilabete itxaron behar izan adibidez. Malgutasuna, proaktibotasunari oso lotuta dago ere, eta honek erakusten digu etengabe moldatu egin behar garela. Pertsonak aldatu egiten direlako, bai maila objektibo batean, bere egoera fisikoa, kognitiboa, afektiboa, mentala alda daitezke, beraz gerta daitezke aldaketa objektiboak, baina baliteke ere adibidez aldaketa subjektiboak gertatzea, erabiltzailearen nahiak aldatzea. Zerbitzuen zorroa, esan dudan bezala, adostutakoa da. Eta hor profesionalak bere jarrera aldatu egiten du, simetria harreman bat sortzen da eredu berri honen arabera. Eta profesionalak nolabait berriro erabili behar du osasunaren eta
segurtasunen atzean geratzen den hori guztia. Pertsonaren aurrean jarri beharko du, ezkutuan geratzen zen hori guztia. Gizarte harremanak, senidekin duen harremana, isialdia, kultura, erlijioa, laguntza harremanak, osagai horiek guztiak jarri beharko ditu mahai gainean eta erabiltzaileak adieraziko du zer den lehen estekoa bere iritzaren arabera. Eta horrela adostu egingo dugu zer nolako laguntza jasoko duen. Hau da, egokitu egingo gara erabiltzailearen balioetara. Eta, aipatu dudan bezala, lurraldearen arabera egokitu egin behar da zerbitzu hori. Etengabean, koordinatu behar gara, ere osasun arloko zerbitzuekin, eta nolabait osatu egiten dira, ere mendekotasunaren arira jaso ditzakeen prestazioak. Zerbitzuen zorro honekin eta antolaketa honekin gure helburua da arriskudun etxe izan daitekena etxe seguru bihurtzea. Arriskudun etxe bat definitzeko hainbat aldagai hartzen ditugu kontuan eta gure iritziz badira egunerokotasunean eragin handiena dutena. Pertsonak bakarrik bizi baldin bada edo pertsonekin bizi baldin bada, narriadura kognitiboa duen ala ez, mendekotasun gradurik baote duen, zaintzaile nagusia baduen ala ez, eta baldin badu ahula den ala ez, eta baitere etxe bizitza zer nolako egoeratan dagoen. Horiek guztiak erabilita, profil hauek ezar daitezke, beharrentzat, eta arrisku maila hauek ezar daitezke. Hau oso baliagarria izan da, arintasun handia eman dio eredu honi. Arrisku maila bakoitzari lotuta daudelako erreferentziazko zerbitzu batzuk. Beraz, baliteke hitzartutako zorro bat etortzea bere profilarekin. Orduan, erabateko autonomia izango du profesionalak esku hartzarekin jarraitzeko. Bere lehentasunen arabera adostutakoa ez bator bat bere arrisku mailaren profilarekin, orduan onespen bat jaso beharko du laguntza plan horrek. Honi esker, bermatzen dugu pertsonen nahia betetzen direla eta haren bizi proiektua gauzatzeko bidean dagoela, baina baita ere lortzen duguna da oso ongi doitzea behar diren zerbitzuak. Eta horrela, justiziaren printzipio etiko hori eta banaketa etiko hori errespetatu egiten dugu. Zerbitzu zorroen barruan baditugu hainbat prestazio, adibidez zaintza profesionalizatuak, laguntza pertsonala eta etxeko laguntza. Hasieran, lanean hasi ginenean, erabiltzaile prestazio bat zuten eta etxeko laguntza, baina ez zituzten erabiltzen, prestazioak eskura zituzten guztiak. Landa ere mu horietan, pertsonak ezin zituzten zerbitzuak erosi ez zeudelako. Denborarekin, aitzitik, ikusi dugu, badaudela etxeko laguntza duten pertsona, baina ez dela nahikoa. Ez dela nahikoa haien egoerari aurre egiteko edo laguntzeko, beraien beharrak handiagoa direla. Askotan intentsitate handiko laguntza behar dutelako. Probintziako aldundiak beraiek izan ziren proposamena egin zutenak eta uztartzeko eta bateragarritasunerako proposamen bat egin zuten. Eta bateragarritasun arau batzuk sortu ziren eta horiei esker badaude pertsonak laguntza pertsonala jasotzen dutenak eta baita ere etxeko laguntza jasotzen dutenak. Hala behar dutelako. Noski honek konplexutasun erantzi bat ekartzen du, orain aztertu egin behar dugulako, ea nola lortu profesional hauen jarduna bat etor daitekeen bizi proiektuarekin, baina ez naiz horretan sartuko esan bezala. Honekin batera, zorro honetan sartzen dira urruneko asistentzia, bestelako laguntza teknologikoak, irisgarritasuna eta etxea egokitzea, zaintza informalak, voluntariotza, garraioa, dagoeneko aipatu ditugunak, ez da? Badira, zerbitzu batzuk beharrezkoak direna, pertsona bat zentzuz eta esan nahi osoz bizi ahal izateko.
eta hau bada mendekotasuna finantzatzeko zerbitzuaren zerbitzu osagarri bat. Demagun, pertsona batek prestazio bat jasotzen duela, mendekotasuna dela eta kasu honetan, demagun, koordainketa bat dagoela, zerbitzu horrentzat, baina behar handiago baldin badu, laguntza pertsonal behar handiago izango balu, gehiagoko ordu horien koordainketarako portzentaia berberean ordaindu beharko luke. Eta proiektua gainerako zatia ordainduko luke. Hau da, erabiltzen diren beste ordu gehigarri horiek ere proportzio berean ordaintzen ditu erabiltzaileak. Eta arriskudun etxen kasuan, koordainketa 150%-ean ezarrita dago, proiektuak 150%-a eta erabiltzaile beste 150%-a. Ariketa zerbitzuak ematen dituen entitateak laguntza tresnak ezartzen ez baditu, orduan doakoa izango belitzake erabiltzailearentzat. Esku hartzea planifikatzeko tresnak aipatu nahiko nituzke. Azkenik batzuk dagoeneko aipatu ditugu. Badaukagu laguntzen behin-behineko plana, bada nolabait larrialdiko plan bat, ez da? Hasierako balorazio bat egiten dugu, aztertzen dugu zein egoeratan dagoen pertsona eta plan honen helburua da laguntzea pertsona horri eguneroko oinarrizko jarduera horiek egiten. Beraz, pertsonak proiektuan sartzen denetik, hasierako unetik, aldaketa batzuk antzematen ditu, eta ikusten du bere bizi baldintzak hobetzen direla. Eta hemendik aurrera, hasten gara pixka bat bizitza historioa lantzen. Martak esaten zuena, ez da? Da, tea hartzea ikusteko zer bultzatzen duen pertsona hori, ez da? Zer duen bizi arrazoi. Eta historio hau ez da elkarrizketa formal horietan lozen, ez da? Ez da inkesta zorrotz bat egiten. Bada, eguneroko elkartruke horretan eraikitzen den zerbait, ba, pertsona horrekin gaude, eta kafe bat hartzen dugu berarekin, edo arekin hitz egiten dugu horrezten dugun bitartean, eta horrela pixkanaka, jakiten dugu zer izan den garrantzitsua pertsona honentzat bere bizitzan. Ez zaigu hainbeste interesatzen, zenbat nahi arreba dituen, noiz ezkondu zen, baizik eta hori guztia zer izan den berarentzat. Nola eraiki da gure aurrean dugun pertsona hori. Eta hori ezagutzeari esker, pertsona horri lagundu ahal izango diogu. Eta horrela hitzartu ahal izango dugu, laguntza sozialeko plana, osasun zaintzako plana, eta baita ere lagundu ahal izango diogu komunitateko jardueretan parte hartzen eta abarretan parte hartzen. Lehen aztu egin zait gauza bat aipatzea. Proiektu honek ez du eskabide bat, ez du formulario bat, hau proaktibitatearekin, eskubideen aitortzarekin lotuta dagoelako. Pertsonak ez du eskatu behar. Besterik gabe, idatzi behar du, esan ez, nik hau nahi dut. Eta hori da nolabait, bat egite edo atxikitze dokumentua. Horri esker, sar gaitezke bere datu pertsonaloetara, eta horra gu dagoeneko has gaitezke koordinazio lan horretan. Pertsona horren arreta koordinatu alizateko. Hasierako ondorio batzuk ditugu dagoeneko. Eta ikusten ari gara, proiektuan parte hartzen duten erabiltzaileen 80% arrisku handiko etxetatik datozela. 2, 3 eta 4 arrisku mailakoak direla, eta normalean ez direla hautagaiak egoitzetarako. Hau da, pertsona hauek badute ere mendekotasun maila handia, bienan 2 eta 3 gradukoak dira, eta aurre ikus daiteke oso denbora laburrean egoitza baten beharra izango dute, lan ez eta orain ez duten beharrau. Gehienak emakumeak dira, eta kasu kudeatzailea ezinbesteko jo dugu eredu honetan, batez beste
16 ordu eskaintzen zaizkio lehenengo arrisku mailako etxeetan eta 53 laugarren arrisku mailako etxeetan. Etxeen 20% inguruk behar izan dute egokitzapenen bat, kontuan izan dezagun landa ingurune batean gaudela, badaude hainbat solairu dituzten etxeak, edo hasieran armailak dituzten etxeak, komunak egokitu gabe dituztenak, beraz, egokitzapen lanak egin behar izan dira etxe askotan. Oraindik aztertzen ari gara, azken ondorio hau, baina ikusten ari gara batez beste merkeagoa dela proiektu honetan parte hartzea zentro batean, egoitza batean, arreta jasotzea baino. Hau dira, orain arte, aztertzen ari garen ondorioak eta datuak, eta ez dakit orain denbora daukadan bideoa jartzeko, 2 minutu dira, Berandu gabitza, ongiru ditzen bazaizu gero denbora soberan badugu, jarriko dugu galdera pare bat egin baitituzte, eta orain egin nahiko nizuke galdera bat, eta gero nahi baduzu, ba, denboran baten badigu bestea. Oso interesgarri izan da, barkatu aipatu diguzun guztia. Baina, esan duzunaren arabera, antza handia baitu ere Bartzelonako ereduarekin. Zure iritziz, hau, hiri ingurune batean erreplikatu daiteke edo landa izaera hori du. Gu han hasi ginen, hori delako ingurune zaila. Eta hiri inguruneetan normalean zerbitzu gehiago daude, intergune gehiago daude, eta hori landa ere mura eramatea oso zaila da. Gu egiten ari garena da kontrakoa, zailtasun handiko ingurune batean jarri dugu martxan proiektu eta pentsatzen dut asko zere errazagoa litzatekela hori hiri ingurune batera eramatea. Eskerrik asko, Carmen, oso interesgarria da.